Euskaraldia bertan da. Ni Nerea Agurtemendia naiz, eta naiz Takeko senior nesken lehen taldeko jokalaria. Take da Tolosako Adisketasun Kirol elkartea. Goarra Artetxe naiz eta mutilen lehenengo taldeko entrenatzailea naiz. Eta bueno, Take kluba, kirol saskibaloi kluba da. Nun, Baiarako saskibalaren jolastu nahi duten ume guztiek aukera daukate gure klubean sartzeko. Naiz mutilak eta neskak, bi estrukturak osatuta ditugu bai eskolatatik senior mailara arte. Takei, bai jokalari eta bai entrenatzaileei garrantzitsua iruditzaigu euskeran erabilera, eta guk beti sustatu izan dugu entrenamendutan eta bai partidutan euskeraz aritzea, euskeraz hitz egitea, bai jokalarien arteko erlazioa eta entrenatzaile eta jokalarien arteko ere bai eta euskeraz izatea. Gure filosofian barruan sentitzen dugu eta era ezin hobea da euskara bultzatzeko eta indartzeko gure gizartean. Etorkin jokalari batzuk ditugu, orduan jokalari horiek ulertzen dute euskara eta mintzatzen dira euskaraz, agian komunikazioa beraien gurasoekin beste hizkuntza batzuk erabili behar ditugu, ze beraiek ez dute menperatzen. Euskara ezinbestekoa da, ez? Agian hobetzeko gauza bat, igual pixkat gizartean zabaltzea, guri esker gizartean Tolosaldean, Gipuzkoan eta Euskadin gure taldekin kanpoagoa zenen euskara indartzea. Gero baita adibidez, hitz tekniko batzuk ohitura daukagu, ez? Erderaz esatea, igual entrenatzaile bezala edo jokalari bezala ere baita hitz tekniko horiek aldatzea.